Atzo txaila kamaika kondestable jauregian, iruña ekintza musikala zikloa hasi egin zen naikari oloriz saksofonistaren eskutik. Ez zegoen bakarrik, ordea kisin nagai e, Japoniako piano jolea laguntzen zion eta. Eta gaur hemen naikari oloriz daukago, arratsalde hon. Arratxalde hon. Eta ongit Eskerrik asko. Orduan, e, atzo esan bezala hori hasiera mantzen nio zuten zikloari. Hori da, bai eta azter moguz bizi zenuten? Ba, azteko guretzat hori handia izan zen, ba, hori ziklo astea, ez? Eta gero, ba, pensatzen genuen, baina jende askoz gehiago torri zen, hori, ba, ez dakit nik uste dut beteta gontzela, hori bigarren pisuan ere jendea gontzen, lehenengo pisuan jendea zutik egon zen, gero egia esan behar dut ere bai, egon ziren lagunak, familia, eta hori. Baina oso pozik, bai, Bai, baina bete bete eta zean izan ginen ere baita agu, eta bai, bai alde guztietatik jendea. Ba, oso Bai, gainera aurkezpenean esan zenuen, e, abestiren bat, e, bat publikoaren artean izango zela. Bai, hori da, hasieran ez ikusi, baina bai bai hortzegoen Koldo Pastor du izena eta bueno, ni hemen ikasle nintzenean, Sarasate Konservatorian bazen, ba, bandako eta orkestrako zuzendaria, irakaslea eta noski konpositorea ere bada. Eta hori atzo izan zen, bere txirula eta pianorako sonataren, saxo eta pianorako ber, bertsuaren estrenialdia. Eta hori ere guretzat ba, hori handia izan zen, eta bai oso momentu polita. Orduan, esperientzia positiboa atzuko? Bai, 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 guzti bai, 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 bai. Eta esan bezala, e, Pariseko kide batekin? E, bai, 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 kisin, bueno, Japone, esan duzu bezala, japonierra da. Baino, ba, ni baino lehen Parisi atorri zen bere ikasketak egitera, jauzu, uste sortzi, sortzi, urte dela matzala Parisen, eta bertan, bueno, du bezala jotzen dugu batzutan, baino baita ere nire, nire laukotearekin, batzutan boskote bezala jotzen dugu eta bera da pianista, beraz gauza asko egiten ditugu ekarrekin, eta, bueno, niretzat ere sortzen dira da berarekin jotzea, zen bera atzu ikusi zenuten bezala, ba, pianista aparta da. Bai, Parisen bizi zarelako. Bai, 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 berarekin. O, bueno, ez elkarrekin, baina biok bizi gara Parisen bai. Bai, zu, e, hasi egin zen ulako hemen burlatan hori e, zure ziketa, Orida. baina e, leku askotatik ibilizara. Bai, ba, hori esan bezala, e, burlatako musika eskolara nintzen, gero erdi maila Pablo Sarasate Konservatorioan, gara hartan kale nagusian zegon, bueno, orain egin dute iraikin berria eta dena, gero jan nintzen Bartzalonara, esmukera, hor da, hango konservatorio publikoa, Pobrezko matrikula eh, graduatu zine? <laughs> bai, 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 bueno, bai. Gero ja nintzen, bai, bueno, frantzera, baina bersaiesera, han egin dituen bi urte, ez da, hola, ezin dut konparako hemen gogo diploma batekin, baino, bueno, bi urte e, ikasi nuen hango oso saxofoilari saxofo, eta irakasle honarekin. Eta gero Pariseko Konservatorio Nazionalera joan nintzen, eta bertan e, saxofoi master egin nuen, ikainan bukatu nuen eta aldi berean, bueno, aurten bukatu du, bukatuko dut e, Musikako Masterra, han ere, bueno, lan egiten dut, e, lantegi batean, eta aurten ere ari naiz e, hemen herri osean master bat egiten, nola urruneko, urruneko ikasketa dira. Buru, belarri, e... Oz, ez zara geldirik egoten? Ez, bueno, eta malez, momentuz ez, duten dut kola geldirik ibiltzeko, baina, bueno, etorriko da ere, espero dut. Bai, et, bueno, eta positiboa da, ez? Bai, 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 bai lan ja, hondia dela uste dut, gaur egun. Orduan egun batzuetarako etorri zara atzoko kontzertuarekin? Bai, hori da, etorri nintzen hostiralean, baina egia san familia ikustera etorri nintzen, lagunak eta ez zen ere partaideak isin etorri zen egun bat lehenago, beraz, etorri nintzen batez ere oporretan, bai. Mm. Eta zer moduz etxean jotzea? Oso oso Baina ez dut, ez dute ez dakit, olako oportunitaterik, normalean beraz horre hundia da. Bai. Eta, e, bueno, kixinek nola aurkitu du e, bere lendabiziko aldia zen hemen edo? E, Euskal Herrian lehendabiziko aldia izan zen, baina Leonera etorri zen duela urte edo. Eta, bueno, e, antza hori e, etorri zenean izakitaste bat edo pasatu zuen, baino e, gaztelarek hasi zuen, beraz orain oso gehi hitz egiten dugu gazteleraz eta beraz oso oso naturalki bi da hemen eta atzo ba Iruñako e, alde zarren ogeinen pintxo jaten pote batzuk hartzen eta pila bat gustatu zaio Euskal Herria bai. Eta ere ongi bizi izan zuen atzoko kontzertua. Bai, ja, oso ongi bai bai, oso pozik. Hori, bueltatu horretara, ze, ze eskaini zenuten, ze abestiak, e, bai, ze kompozizioak aukeratu zenuten? Bai, ba, hori, e, atzo nuen bezala, bueno, Parixen bizi garen ez ez, eta bertan egin ditugun ikasketak, bai, jo genituen ba, herripertorio e, ba, frantxez, obra hola pixko bat bereziak edo ezaguna. E, bueno, Debussy, e, Rabel, bueno, Rabel e, dakizunez bezala, e, kompositore frantxez oso ezaguna da, baina egiten euskalduna zen, osea, e, ja, e, jaio zen, mm. beraz hori ba, interesgarria iruditu zitzaigun. Rabel, Debussy, e, Tomasi Gila, e, bueno, bat idatzi zuen e, kompositore frantxez, bueno, korsa, Kors, korsikakoa, eta gero ba, Euskal Herriko kompositorea, guridi e, Arabarra, Koldo Nafarra, e, zer noski, e, ba hori, pixko bat ez, nasketa bat, e, kompozitore eta euskaldunak. Eta entxeguak eta e, noiztik prestatu egin zenuten edo? Ba, egia esan, hau pixko bat berandu konfirmatu digute, orduan ezginen ginen, ba, duela, ez dakit, duela hilabete bat arte hasi, olako zerbait ez dut oso ondo hori baina bai, eta gutxi gora bera, ba, saio bat astean edo olako zerbait, bueno, saio luziak igual bi ordu, iru ordu, ba, ez dakit momentuaren arabera ez, baina egia esan gure deia zen pixko lehenago astea, baina bueno, azkenean ez iguten konfirmatu duela gutxi arte eta moldatu dugu egin gara. Eta ala ere, e, ongi eta... Bai, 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 bai. aski izan da, bai. bai. Gainera, esan duzu, e, oitutak zaudetela elkarrekin lan egitea. Bai, hori da, ongi ezagutzen dugu elkar, beraz, beti errexago da gola egitea. Bai, ze taldeetan hartu zulako parte, bizkaiko, bai, bueno, bai konta Bai, da, mm, bueno, iruñan nintzenean, nola zenbait daukote izan dituen, ezola finkoak, baino gamera musikan egin nuen lan, gero ere, e, dantzaldietako orkestra batean, ekus orkestran, e, burlatako bandan, ara, guren baiarako bandan, e, ez dakit zerbait azten ari nahi zen, gero, Bartzelonan saxofoi laukote bat izan nuen, ba, katalanekin, galizako neska batekin, em, zer gehiago. Gero hasi nintzen e, itxaso zain zela maza pianistarekin jotzen, oso pianista ona ere, bilbokoa, lehiuakoa. E, gero bersai ez nuen usteot, ez nuen la, ola, laukoterik izan, saxofoi laukoterik izan. Eta gero Parisera joan nintzenean, basortu genuen laukotea, urraioela en ensemblea. Eta, bueno, ba, oso gustora gaudelan egiten elkarrekin eta aurten aterako dugu gure lenda biziko diska. Beitu. Bai. Bai, bai, azkenean lan, de, lan talde pilo bat izan ditut, e, baina, bueno, normala da, e, musikari guztioko lagabiltza. Hmm. Orduan, lehen da diska? Bai, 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 bai. E, orduan, urte hona, ez? E, bai. e ongi hasi ginda? Bai, bai, hori da. Hai, bai. Hai. Eta, zer moduz doa hori e, proiektua? ba, proiektua pixkoaz, bueno, nire ustez, pixkoaz mantxoaz, eh, bueno, momentuz, ba, bi diskografika posible ditugu, zenbait eh, estudio posible grabak eta egiteko, baina, bueno, daten arabera, pixkoaz zaila da, ze gure, gure zuzendari artisko, artistikoa, ba, ba da David Walter du izena, eta oboizta oso famatua da, oso lanpetuta dago, beraz, beragun batzuetan dago eh, ba, disponible, gero gu bestega batzuetan, eta momentuz, problemarik handiena da datak aukeratzea. Hmm. Beraz, bueno, momentuz ez dugu data finkorik, baina espero dut hemen gutxira aurkitzea. Bai. Eta e, zure bilbide honetan hasi zinenetik, e, espero zenuen e, bueno, Parisen bukatzea, e, no, momentuz bukatu duzu Bai, hori da. Ba <laughs> bai. bai, ez egian, egia esan ez pixkoat nik uste dut kasualitateak e, eraman nahuela ona. Baina, bueno, oso pozen dago, hori txikia zinenean e, egiten zenuen... E... Erria esan ez, ba, musika asko gustatzen zitzaidan, nire lehen batzuek, bat zuek, ba, nire uarteko lehen ba, bat zegoen bat, saksopoia zuena, beste batek txistua, txirula eta eta gero ere nire klasekidek e, musika eskolan lan, e, ikasten zutelako, hasi nintzen musikan beraz ezen olako kolako ez dakit erabaki garrantzitsu bat izan eta egia esan, uste dut, bat dut olako Ola koroitzapena ama bi urterekin edo ez nola musikaren musikarekin segitu nahi. Eta nire amaren gatik, eta nire garaiko irakaslearen gatik jarretu nuen eta begira, jorain arte. Eta instrumentu, beste instrumenturen bat ere jotzen alduzu? Edo? Bueno, momentu honetan ez oso ongi, baina garaia, garai batean ikasi nuen e, baixo elektrikoa, kontrabaxua, zerkako txirula, Gero duela gutxi erosi dut txistu bat, alboka bat, baina egia esan ez dut oso gehiotzen. Pandero bat ere gainera hemen berri erosi nuen, baina bueno, ez dut ez naiz oso trebea momentu, baina igual bueno, momentu batean denbora pixka bat dudanean saiatuko naiz. Bai, dena da astea, ez? Bai, hori da. Eta eredu, e, eredu garri izan diren musikariak aldaude edo izan dira zure bizitzan? Bai, noski pilo bat. Ba, ez dakit hemen, Euskal Herrian, Ba, dibidez, nerekin, nerekin gaztan nintzenean jo zuen e, habilitaseko saksofoilari bat, Felix, e, bueno, noski nere irakasle guztiak, e, ez dakit ola, ola emego musika tradizionaleko e, ez dakit kepa junkera, edo olako musika oskorri olako taldeak, noski ere musika modernoagoko taldeak berritxarrak, gati buken zazpi guzti hauek, noski, ba ez dakite referentzia pilo bat izan ditut, bai. Mm. Orduan generoaren aldetik ere nahiko anitza, gustu anitza, bai, anitza, bai, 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 noski, bai. Bai. Ze alboka eta txistua, bueno, aipatu dituzunez agian pentsatu bai. orain folketik joaten ere ezakit. Momentu ez, baino zergatik ez. Hmm. Bai. Ez nago laitzia, bai. Ongi, hori ona da, ez? Bai, bai eta e, gero ze nolako e, nola ikusten duzu musikaren egoera edo musikaria izatea hemen Nafarroan bai. adibidez. Ba, egia esan pixko bat deskonektatuta momentu hontan eta ez dakit oso nola bai. dagoen egoera. Noski, egia esan bar bai. bizita eta Baina, bueno, badakit, hemen digutxira, ez dakita horten, heldu den urtean edo oposaketak oposaketa aterako direla, hemen gogo konservatorioan, goi maian, eta ba noretzako gore handia izango litzateke ona bueltatzea eta ba leku guztietan ikasi dudana ona ekartzea eta eta hemengo saxofoilariek eta musikariek ba ez badute nahi hemendik ateratzea ba aukera hori izatea ez unik jaso dudan eh, informazioa eziketa eta hemen bertan izatea hemendik gabe ez badute nahi noski ikusiko dugu, a ber, nola doan, baina hori izan litzateke momentuz nire pizka nire helburua, ametsa edo baina bueno, ikusiko dugu. Beintzat apostua egiten dela argi dago, ze eh, hor daukagu pam zikloa, bai, ez? Bai, hori da. Hm. Eta ziklo hontan, ba hori pizkoatz guregan, guregan konfiantza dute, Gure gure ez dakit gure, gure etorkizunean edo eta beraz e, e nafarrako musikari pilo dituzte eta nik ezagutzen ditugu gutxienez oso, oso musikari dira. adibidez adibiz ez dakit noiz joten duten bereziki baino badago manu eska, Eskauriaza, oso trompista ona, e, inigo nola du da bizena, Ai, ez dakit nola duena bizena baino akordeo hilaria oso ona ere bai, Beraz, aukera baldin baduzue eh, hauek ikustera joateko, Bai. Hmm. Ta, gainera hori erantzuna e, positiboa izaten da edo e, er, beintzak jasotzen da ze esan dugun moduan beteta zaio. Bai, ba, be, bai, be, bai, antza bai. Hola da. Ez hmm. dakit normalean ni esan ez naiz inoiz etorri ziklo kontzertuetara, baina hmm. ematen du baietz arrakasta handia duela. Ba, bai. E, eta etorkizunari begira orduan esan duzu e, zure ideia hasiera batean izango litzatekeela voltatzea. Bai, hori gustatuko litzaidake eta bueno, alde batetik hori irakaskuntza eta ere gustatuko litzetake aldi berean ba kontzertuak egitea, ez? edo solista moduan edo taldeekin, baino pixkoat, ez biak egite alde aldi berean. Bai, esan duzu moduan malgutasuna daukazu hori egokitzeko genero ezberdinetara eta Bai, bueno. Ta taldeka lan egiteko Bai, bai, hori bai, da. Hmm. Edo hori da nere nere helburu hautzen ez bai. Eta orduan momentuz e, proiektuen artean hor daukagu diska eh bai, berria, diska berria. Eta momentu zola... Masterra. Bueno, masterrak bukatzea, mm. oposaketak prestatzea, bueno, beti ateratzen dira gauza berriak, hola azken momentuan ere bai, bueno, mm. ikusiko dugu bai. Eta kontzertuak eskaini ez, atzoko ba bezala? Bai, ba? atzoko ba bezala, aldu dena hilabetean beste bat dugu, bueno, bai, gero ere frantziako iparraldean beste bat, bueno, bai, gauza, normalean lana dugu. Frantziako iparraldean, gero hemen egoaldean leku batetik bestera. Bai, hori da, leku bai. batetik bestera, gero udan korazian egon ginen, bai, nahiko bila, bidaiatzen dugu, bai. Bai, horrek bai. ere, e, hori indik bihurtzen du esperientzia. Bai, ba, guretzat bai, bueno, niretzat bai, nire asko guztatzen zait bidaiatzea, bida eta hori esan duzu bezala aberazgarria da, teresgarria, nire gustatzen zait gero ere, Beste beste pertsona batzuetan, ba batzuentzat pues igual pizkoatz langaregida, ez da ez dakit. Bai, bai norberaren arabera, baina baita bai zuen musika edatzeko, ez? Mm, bai, bai, bai. Guz gaukera ona da, bai. Eta ere, eh, bueno, kontzertu horiek lotzeko eta bar, hor e, interesa bat dagoela nazioarteko mailan ez, ere horren froga. Bai, hori da. Bai, bai, bai. Saietzen gara pixko bat, ba, esatu zuen bezala, zala, ba, taldea idatzea ez, un momentuz Europan zehar, bai, baina dena oso pixka nakadua. Bai, gora, duela gutxi hasi gara, beraz pixko bat mantxo doa, baina... Eta e, non baiten kontsultatu ditzazkegu e, zuen agenda? Bai, ba, justo duela gutxi e, gure, gure web horri berriat eradugu, nik eginda, beraz, akatsak eta baldin badaude, nire errua da, baina... E, Uztu dela, ensenbelerraioela.com, gero gure Facebook horrian ere bai, gero nik pertsonalki ez dutola web horririk ez da ere, baina bueno, Facebook horrian beti saiatzen naiz pixko bat kartelak eta ateratzen, bueno, eta bueno, hemen Euskal Herri mailan beti ez dakit nork, bestea ezagutzen du, eta ez egizer, bueno, da ez, e, bat enteratua egotea. Bai, ba, ez dakit zerbait nabar bendu nahi duzun, e... Ez, nire bueno, eskerrak ematea, zuei, e, elkarrizketa honen batez ere ba, ziklo honi, e, iruña, iruña ekin za musikala, eta bueno, oso pozik beti gona etortzeaz. Ba, esker zuri zure musikagatik, e, bai. egiten duzun lanagatik eta etorri izanagatik. Bai, mili esker zuei. Horrengor arte. Bai, horrengor arte, bai.